Gaurko topaketaren izenburua izan da pertsonaren erantzunkizuna enpresa kooperatiboan, eta nahi izan duguna izan da azken 3 urteetan lankin bagabiltza gobernantza kooperatiboaren gaia eta erantzunkitasunaren gaia nolan fokoa jarrita, ikerketa lanak egiten, eta apur bat orain arteko lanak eman dituen emaitzak eta sozializatzeko espazio bat antolatu nahi genuen, eta gaurko ekitaldi honen helburu nagusiena hori izan da. Uste dut gaurko jardunaldian nabarmenez, azpimarratu den ideia izan dela zelako importantzia daukan, kooperatibetan lanean gabiltzan pertsonak sentitzea nolabait gure enpresaren jabe garela eta aldi berean gure lanaren jabe ere bagarela, eta horiek biak sustatzeko zein garrantzizkoa den testuinguru egokiak sustatzea gure lan eremu ezberdinetan, gure kooperatibetan. Lanaren jabe egiteak dakan onurak besteak beste da pertsona horrek bere lana berea hartzen badu eta erabakiak hartzen hasten bada bere lana hobeto egiteko, bere ongizatea hobetuko da porque bere lana da, ez dakit zela esan, eta orduan kuriosu da zela ardurak igoko ditu, ardura gehiago hartuko ditu, baina aldi berean hobeto sentituko da. Pertsona sentituko da, neurri bat, hitz baten esan da, ezta. Adibidez, horkli bat lehen aipatuten bezala, hitzaldien zehar, da oso asko automatizatutako enpresa bat. Hau da, makinak, olako zentralidade bat okupatzen du, zati makina beraren funtzionamenduaren baitan dago neurri handi batetan produkzio gaitasune. Horrek langileari ematen dio, zentralidade hortatik kendu egiten do, makina ondo dabilen bitarten, baina benetan realidadea garbi da, nolabait langilearen parte hartzea, bai makina beraren funtzionamenduaren egokitasunean eta baita ere prozesuan zehar egon daitezkeen hobekuntza aukerak, nolabait lan antolaketa ezberdinek, hor badago mundu bat, ez da bakarrik makina bera, baizik bada nolabait produkzioi lotutako ziklo guztien egon daitezkeen faktore ezberdinen kudeak eta ahalik eta egokien bat egitea. Zuzenen lan egiten duenak jakiten duela hobekien benetan lan hori egoki egiteko gakok zeintzu dien, baina nik uste gako horietan aportatzeko modue badagoela eta langileek ikuste dutela aukera lan antolakuntzatan, zenbait erabakitan, nolabait parte hartzeko eta behien iritzi edo behien ikuspegi baita aportatzeko. Eta nik uste horretan autonomi maila hori nolabait gauzatzeko modue badagoela.